Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zierbanan gara, gaurko honetan portu handia hor atzekaldean. Euskal Herriko porturik handiena eta banderarik handienetariko bat hemen jokatzen dena hain zuzen. 40. edizioa du aurtengo honetan gizonezkoen lehiak 40 aldiz jokatu da Petronor bandera 39 gaurkoarekin 40. izango da eta emakumentzat Edinor banderaren 3. edizioa. Esan beharrik ez dago atzoko jardunaldiak aurrez Galizian gertatutakoak, lehenengo eguna bertan bera, bigarren eguna benetan ikusgarri eta mamitsua, kontuan hartu behar ditugula, baina estropaderen hau berezia da. Oso ezberdina eta honek eskatzen du alde batetik egundoko konzentrazioa kirolari guztientzat eta gaur hori izpide izango dugu inolako zalantzarik gabe. Agurtu dezagun Ibon Gaztainazpi gure aditua. Egunon Ibon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, hemen txegara. Portu handian, zale gutxi, hemen barruan, hau, leku berezia delako, nolabait portu handi duten kontrol guzti hori dagoelako, ezta? Eta bestetik Petronor banderaren 40. edizioa, hori zenbaki handi bada, eta estropada eremu honek behar bada ez du beste batzuk duten ikusgarritasuna, baina atzetik honek historia luzea du Ibon. Bueno, tradizioa batetik, hemen garai batean pentsa jardunaldietara jokatzen zen, hemen estropada handiak dira, eta hau klasiko bada hori estetik garai batean, gogoratu gozela, Mikel, jardunaldietara jokatzen zena, eta bestetik gero xetuko... Hau den araiki gabe zegoenean. Hori da, gero xetuko dugu, baina estropada eremu hau lantzatokia da berez, eta treneru asko eta asko entrenatzera ona etortzen dira, hain zuzen ere, itxasorako treneruak probatzera. Eta gero bestetik, xarma bererara baduena, hemen badira bilgailuak, gazbilgailuak, kontainerrak, tximiniak denetik dira, eta portu batean gara, eta hori biztakoa da, eta hause da Zierbana, eta gustora gatoz, eta gainera, herriko trainerua gura parretan da. Dudarik gabe, lidertzan da herriko trainerua garaipen bat, eta bigarren postu bat, zein pentsatu behar zuen, orain Dani Perezen ziklo hasiera hau nolakoa izan den, ez? Eta komentario asko saleen artean, eta Ibon, atzoko estropadari buruz, Donostiarrentzat, egun handia, emakume eta gizonentzat, Kai Arriba Donostiarrak atzo lortutakoa, historikoa da. Titularra horixe da, nik iruditzen zait hemen gremioko kazetari guztiok ados gaudela atzokoarekin behintzat, Donostiarrak, pentsa, Eusko Tren Ligako bandera, Eusko Labin Ligako bandera, gainera lege honez izan nahi dut, eguraldiak eta kaleak eta aparteko kora berari gabeko uretan garbi irabazitakoa. Nagusi izan da. Hortik gatoz, eta horrek demostratzen digu batetik bi Donostiarrak ongi daudela, Eusko Tren Ligan Donostia eta Arraun, une honetan izan duke, hori baino puntu bat gainetik daudela, atzoko estropadak Tolosaldea uste dut jarri duela, bere tokian, eta gizonezkoi dagokionez, Eusko Labin Ligan, zenek esan behartzegun, hor boskote bat jotzen genuen, baina guztio gainetik, Urdaibai eta Hondarribia jartzen genituen, eta zer da kontua, Orio lehia horretatik pentsa non geratu zen, eta gaur-gaurkoz, Zierbena lider eta Donostiarrak zen maila eman zuen. Iruditzen zait, alde horretatik, bitxan da oso on geratzen zaigula, eta Galiziako aje horren ondoren, pixka bat, ari dela nola baitere, dena, enbataren osteko, bakoitzak bere lekura etortzen dena ari dela, iruditzen zait. Bueno, hori bakoitzak taki edo izango du, asmoa, egitasmo bat, lehiak eginda gero non kokatu nahi duen, gorago, berago, saltzamendi bera gaur ez da posik izango, atzo ere ez, baina egunez egun joan behar da ez, goikaldetik, bekaldetik, aztertzen egoera. Bueno, eta estropada eremu honek ere merezi du komentario berezi bat, Ibon, alde batetikan estropada eremu berezia dugulako, kanpo kalde horretan olatu tokia, Bizkaialdeko arraun elkarte asko, ezkerraldekoak onuntza etortzen dira, entrenatzera, Ibonek esan bezala, aste honetan ere hemen izugarrizko dantza izan da, eta bestetik esan dezagun, bakoitzak bere kaletik egin behar duela lan osoa, eta honek ere kakotxartean muga bat jartzen du. Muga bat jartzen du, estropada baltintzaten du, eta gainera iruditzen zait nolabait desnaturalizatu ere egiten duela. Zergatikan, estropada eremu hau ez da lauki zuzen bat, eta beraz bakoitzak bere kaletik sartu behar du, treneruek azken luzean metro kopuru berdina egiteko. Eta, adi, hemendik deia gure ikuslei. Hemen, estropada eremu bakarra da, gure GPS-a ere, nolabait ere, deia ikuslei, galbaetik pasatzeko. Momentu batzutan galbaetik pasa egin behar da gure GPS ere, horrek oker bat eragiten duelako, 2-3 segundotan.
Bueno, estropada eremuari buruzko gure datu sorta oraintxe. Jarraian, beti bezala, Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin. Hauxeba, Mikel, gaurko marearen datua, ura beherantz, begira, itxas gora, 10 pasatxoan izan da, arratsaldeko 4 pasatxoan izango da, itxas behera, eta beraz, aparteko koefizientirik ez da, baina ura beherantz dela, jokatuko dira gaurko txanda guzti. Koefiziente 71 izango. Hori da, mareak hiltzen ari dira, atzo 79 zen, goizean 75, arratsaldean 71, beraz, urak hiltzen ari dira, korronteari dagokionez, aparteko indarrik ez, eta gainera, estropadak jokoan direla, hau garrantzitsua da, marea aldaketarik ez da izango. Eta hemen berriz, batimetria oso ongi ezagutzen dugun eremua, eta esango nuke, liga osoko eremurik erregularrena dena, ondoi dagokionez, eta beraz, olatuak arrotzeko daukaten joera, lau kaletan berdintxu zamara. Hor 32 metro kanpoan, hor ia erdia, 17 metro, alde horretatik oso berdintxu. Barrenera ez dago aldaketa. Hori da, eta gaur gogoratu beharrekoa, hor iruditan ikusten dugun eremu hori, ez dela errektangularra, beraz, bakoitza bere kaletik sartu beharko. Olatuaren datua, iragarpenak metro terdi eman digu, nik uste dut une honetan gutxiago daukagula, eta garrantzitsua da, eremu osoan metro terdikoa izango dela zergatik, lehen aipatu dugun, arrazoi horregatik, nola baitere, itxasfondoa oso erregularra dela. Beste datu bat, barruko kaia gauza bada, eta kanpokaldeko hori beste bat, olatu lekua da. Ongi ikusten da, hor ze babesa egiten duen, eta begira, hausia haizearen datua, beste berezitasun bat. Hemen, ipar-ekialdeko joera duen haizea, hemen zuzen sartzen da, horra datua, eta horregatik, hemen, ipar-ekialdeko haizea sartzen denean, aldaketak nola baitere eragin handiago izaten. Eta, honegatik guztiagatik, iragarpenaren arabera beti ere, gaurko zailtasuna, iruditan ikusten duguna. Haizea eta olatuak kontuan hartu. Hori da, marea alde batera utzi. Atzo bikoa zen, gaur hirukoa. Hori da, iragarpenaren arabera, metro terdi, eman digute, une honetan metro terdirik ez dago, ea goizak aurrera egin alda, zer gertatzen da. Eta haizeak ere, nolako evoluzioa duen, orain duguna baino gehiago espero da. Iragarpenaren arabera, haizeak arrotzera, altxatzera egin. Oie, datuak eta hemen naturak orain arte emandakoa. Esan daiteke pixka bat mugitu direla azken ordubete honetan urak, baina askorik ez gutxi. Eta ura aipatuta hor arituko da, demoraldi osoan, Eritz Hernandez gure lankidea. Egunon Eritz, zer moduz, ze tankera hartzen diozu estropada eremuari, eta nola aurkitu dituzu goiz honetan gure protagonistak. Egunon? Egunon lankideok, egunon EITBko ikusentzule guztioi, hemen estropada eremu honetan esan beharragu badia barruan gaudela eta haizea zertxo bai badabilen komentatu dezuen haizea, agian kanpoko ziaboga ematerako orduan haize gehiago egongo da, ez dakigu. Atzo eman ziazun gomendioa Mikel egin nuen, mokadutxoa ondolo egin eta gaur goizean zierbenera, benetan energiaz beterik, bai ni, bai zuek, eta arraunlariak ere, nervioa zegoen traineru artean, badakizue, batzuk atzoko emaitzekin pozik, beste batzuk atzoko emaitzekin gaizki eta kezkatuta guztiak bildu ditugu hurrengo bideo honetan. Bai, alaxe da, protagonistekin gaude, orain honetan Iker Kortesekin, Hondarribiako entrenatzailea. Iker, egunon. Egunon. Irrifartxu zaudete, baina atzokoak pixka bat erreko zizuen hor barruak, ez? Lau euneneko... Bai, pixkate triste ez, baina gure uneko una eman genuen, estropada hona atera zitzaigun, eta konten alde horretetik. Bai, gustatuko litzaigukela ez, postu bate aurreratzea, baina hor ondo gaudere baitare eta posik. Amorrua enuk esango dugu amuzioa da kaula. Saiatzegez konparazio kiten aurreko temporadakin, azkenian oain gaudenen gaude eta oain datorrenen ikusiko dugu estropada egite deun, beti gure honen emango dugu eta espero dugu gaur estropada txukun batitia. Gure helburu lehenengo eta behin beko postutatik ez egoti hurbil, da gero apurka-apurkeia erdiko txandan zen, oso posik ongo ginen. Bai, azkanean guk ez dut zauepini gure buruari favorito izen hori, eta hemen talde askok erakutsi dabe neguan bai ondo da bizela.
Eta hori da ikusten gauzena. Gu, bueno, pasan hastian ez gendun euki guk uste dute kondizio bardintzuak, atzo antzera, baina bueno, urtengo dau bila gabizen estropada borobil horrek eta bueno, burua hotz eta lanian segidu. Ba, lasai aiatu nintzen itxea, lasai loin dut eta lasai esnatu naiz. Onartuta ardura handiz, gaina, atzo lortu genuen emaitza hori gure ustez bintzat, ez dekala zer ikusirik gu gianakin eta gu gite deunakin, baina guk onartuta asumitu berdeu ardura handiz guk ingenula. Kompetizio hori da, etxe niten dana, etxeko datuk eta barrak ez du ezertako balio, kompetizion emaitzak ez badute hori isladatzen, eta atzo onartu berdeu, 10. izan ginala, itzekik gabe, Gipuzkoako txapelketan antzeko zerbait gertatu zitzaigun, eta hori onartu berra degau. Bestela, gaua aspaliko partez oso ondo indezlo, naiz eta 2, 4, 5 edo 6 baino pertsonak gehiago arduratu nire telefonuai rock and roll desiente sartzen, eta ez rock and roll nahi gustatzen zaidena. Bueno, ibilbide luzea du, Jon Salsamendik eta hasiera petral batek eta hasiera kaskar batek ez du bere lekutik aterako eta ez du zalantzan jarriko bere jarduna, bere ibilbide luzea. Baina ibilbideak goitik eta beti Orio da eta bera da, bere entrenatzailea eta hori ere motxilan eraman behar da Ibon. Bai, eta esan nahi dut kontu bat, garai baten guk eduki genuen entrenatzaile batek, kargu hautsi ostean esan zidana, hor dagoenak baldakizu eze behar duen, laguntza. Eta batez ere olako unetan, alegia, hor presio asko dago, gauzak ez dira ondo hasi, hori otarrentzat, eta hor dagoenak batez ere behar du laguntza. Irudietan ikusi dugun horrek ere laguntza beharko du, harrapatutakoa jateko edo... Apetito nahi izango du, geure antzera. Bere kabuz garbituko ditu. Hori da. Hartutakoa. Bueno, hemen emakumeak eta ikus dezagun lehenik eta behingoz, zailkapenari begiratxo azkar bat eman da, nola diren gauzak. Arraun lagunakek 15 puntu ditu, lidertzan da, eta bandera bat irabazita. Donostiarrak, atzo, garaipena eta 14 puntu. Tolosaldea 12rekin da, eta 4. Urillo 11rekin. Eta Hondarribiak 8, Ibaikak 5, Kabok 5, Tiranek 2. Tiran ez dago zalantza hondirik, diferentziak ikusita, ez bakarrik azken postuak, multzoko apalena da. Gero ikusi egin beharko da, batipat Ibaika eta Kaboren arteko lehia hori zeinen alde doan, estropada jokatu eta gero. Bai, eta hori badago beste kontu bat, pasaden astean zeuka aipatu zenuen, kupuen arabera, eta bi galiziarrek urren urtean Euskotren Ligan jarraitu beharko dute, ea, playoffen gora bera horrek, nola ere egiten dion, 6. edo 5. hori idatzi gabe dagoela. Bueno, 6. izango da hor gauzak bi galiziarrak azkenean bukaeran baldin baditugu, azken tokitan, baina hori argituko da, bere garaian araututakoa jarraituz. Eta, bueno, ebentxe Edinor banderari begira, eskifaiak aurkeztuko ditugu dida batean. Lehen kaletik Tiran arituko da, 2. Ibaika, 3. Hondarribia, 4. Cabo da Cruz. Eta, bueno, pentsa daiteke, entrenatzaile batzuk asteburuko plangintza eginda ekartzen dute eta oso zuzenak eta zorrotzak dira eta ez dute aldaketa handirik egiten hortik aurrera. Beste batzuk, bezperakoa ikusi eta horren arabera ere hartzen dituzte erabakiak, Ibon. Hori da, bueno, plan bat nola baiteretan ekartzen dute, baina askotan larun bateko estropadak hori hankaz gora jartzen du. Emaitza oso ona, oso txarra izan baldin bada, askotan aldatzen ikusi ditugu. Beste batzuk berriz plan horri eutxi egiten diote, Mikel, eta lehenbiziko kaltetik duan Tiranek, gaur esate baterako aldaketa desente egin. Hiru aldaketa bai, Tiranen, lehenbiziko kaltetik arituko da. Eta hori bat, beste batzuetan Tolosaldeak esate baterako. Esan daiteke errezagoa dela, ez? Claro, aldaketak denei estropadak eman, eta esperientzia hau bizitzen ari den traineru bat, eskifaia bat, Tiran gontzia hor, begira. Baborrean egin ditu, David Vidalek, serio diok aldaketak, Maria Rodríguez eta Carla Rosendo, traineruaren gerri-gerrien, 3. eta 4. postan, eta beste aldaketa, aurrean Laura Fernandez gaur,
arraun motxa hartuta, eta Maria Alvarez ekarri du, 6. tosta estribo. Sí, porque lo dijeron allí, pero no. Bigarren kaletik errenteriarak izango ditugu, oraintxe epailean agindua jarraitu zari dira sartzen, eta Ibaika izango dugu hor, eta lehen albistea, patroia aldaketa dugula, Ibon. Hori da, Zurin Alberdi gaur, Natalia Tubio Lehorrerako, bi aldaketa Baborrean, biak treniroaren brankaldean, Uxue Rodriguez eta Nora Urbe, 5. eta 6. tostetan, urren ez urren, eta estriburren sartu direnak, Amaiur Gartzia eta Intz Larraña. Hondarribiari dagokionez, Cortesek aukeratutakoak ebentxe dituzue, eta aipagarria hor Marta Ruizen debuta. Hori, Marta Ruiz, 6. tosta estriborrean, Baborrean ere itxaso sartu da, eta horrez errekarri duen, Katalin Negrete eta Jasone Michelenaren tosta aldaketa, gaur Michelena, brankari lanetan. Bueno, eta hemen Javi Lagok aukeratutako eskifaia, Kabori dagokionez, Estela Kabo patroilanetan, eta Erne Ababorren ikusi duzu eta estriborren 5. Kasu honetan Ana Belen Jainez berandu hasitakoa arraunean, eta gaur debuta egingo duen emakumea. 45 urte ditu. Bueno, 5. tostan, eskarmentu handiko arraunlaria, haren aurretik, 6. tostan, Nuria Tubio, izango dugu, atzoriokatu zuen arraunlaria, eta bestea sartu dena, Lucia San Pedro. Hau, San Pedro hau da, gizonezkoetan dagoenaren anaia. Arreba, eta Tubio, Nataliaren aizpalda. Konfirmatzeko datua izango da. Bestea, bai estatuta da. Hemen, errepikatzen diren, abizen asko, San Pedro, Tubio, Plazes bera, Miranda bera, Ermo, Mikel, arraunean. Ermotarrak arrauntzaleak dira hor boiro alde horretan. Egira aizea, Aizeak orain 16 kilometro orduko. Bai. Eta iragarpenak aurreratu digu, izango direla 24-25 kilometroko abiadura hartuko duten ufadak. Ikusi egin beharko da, eguerretik aurrera, goiza aurrera doan neurrian hori baiestatzen den ala ez. Gaur ere semaforo hori gabe gara. Bai? Teknologiarekin izaten dira, horrelako burruka eta alrebeskeri batzuk, ezta? Eta, bueno, hemen teknologiaren eragina inguru honetan galanta da. Egira une honetan, aizearen norabidea pixka bat, zertxo bait, aldatu eginda, orain trabesago sartzen da, eta olatua 4. kaletik lehenbizikora, aizea beste aldera bezala. Bai. Aizeak orain arrotu aldia du. Ea ba. Uste baino gehiago ari zaie kostatzen, Zartu, estatxabila joan, gero askatu, berriro sartu, ea ba. Ontzi hauen artean dudarik gabe, erregularrena Hondarribia dugu, eta Hondarribiak, lehen Iker Cortesek esan bezala badu helburu bezala, falta den koska hori, horrezko txandari begira eta zelkapenean ere, postu bat edo gora egiteko, hoxe falta du, baina bestetik gauza ederra du. Bai Ibaika, Kabo eta Tiran atzean dituela eta 3 puntuko altxorra baduela, eta horrek lasaitasuna emango dio, hainbeste urtetan, hortxe dantzan ibili eta gero, eta playoffaren mamua ate joka izan da gero. Hori batetik eta gainera bi estropadetan ikusi dugu, aurretik ikusten genuena, Hondarribia eta Ibaika, Kabo eta Tiraren artean, hor koska bat badagoela bi estropadaren ostean, hori konfirmatzen ari da, Ama Guadalupekoa. Arazoak, Bai. Balizetan sartzeko. Estropada ere motik ateratzeko agindua. Begira olatuaren norabidea, Mikel. Nola sartzen den, 4. lehenbizikora, eta aizea berriz beste aldetik. Bueno, eta zale batzuk ere, celebrea da, hemen zirbenakoak eta bertara etortzen direnak eta sain egoten dira, goizean goiz, noiz irekiko ote duten hemen dagoen esia. Hori da. Esia, nolabait, atetxo bat, bihurtzen dute hor esizati bat, eta hortxe, sartu dira zaleak, eta estropada amaitu bezain azkar, berriz ere, hori soldiatu, itxi,
azkar izten dute. Eta hemen gainera, gaur Mikel, zaintzaileak ere baditu, hemen urtero, guardia zibiliak. Ugari, gainera. Zen balgora bera, harrituta nago. Galiziako baldintza txarra ziren eta ulergarriagoa izan zen, ez? Orduan, estatxak hartzeko eta izandako zailtasunak handiak izan zirelako. Baina, nik uste irtera azkarra emango dutela, badespadan epaileek. Orain, haizeak lehen tiran sartu du. Atenta, Sep, que nos vamos. Claro. Bueno. Ara, Miriam Garmendiak hor, bai, orantxe pasatu. Estriborreko alderdira. Begira, tiran eramandu, karo. Aizea, karo. Orain beso altxatzen ari dira. Aizeak aurre hartzen badio treneruari, akabo. Eta aizea, lehen etorri garenean zuzen sartzen zen, orain pixka bat. Zeratik bezala, baborretik bezala. Ara. Penagarria da, ea besteak gai diren horre usteko. Begira. Eutxi ezin, bai. Hori ez dago. Patroirik horri Del Riok azken momentu arte egindu alegina ez, baina ezinezkoa izan da. Kontua da, pranka beti haizeari zuzen. Horian nola baitere, navigazioan eta maniobrak egiterakoan urrezko araua. Eta orain gainera... Lanak izango ditu. Bai, orain gainera, buelta osea eman beharko du, Trebetasun falta nabarmena ere ikusten da, gauzak diren bezala azpimarratu behar dira. Orain balizaren azpian. Horrela ez du maniobrekin, goitzait iruditzen. Ara. Atera egin behar du eta berriro sartu. Hori. Bandera urdina tirani. Hor traketx ibiltzeagatik eta estropada atzeratzeagatik. Argi baikari. Aizeak garbi ikusten da, nola sartzen den, Ezinean ari dira, tirangoak. Zer den, Zuekin bat egin dugunean ikusentzuleok, hemengo urak lasai zeuden, da itxasoarekin batera, aizea ere bai. Eta ordu erditxo batean, aldaketa poliki antzematen ari gara. Nola nahi ere, aparteko arazorik eta ez zait gaizki iruditzen, emandako adbertzentzia hori. Ez baitago, alako eragozpeni. Baina ezinean ari denari, zer esan behar diozu. 3 segunduko zigorra izango litzateke hurrengo pausua, ala eta guztiz ere, baina zerbait egin behar da bai. Ea besteak argi pronto diren bere ala. Horre estriborrek, tiraneko estriborrek jarraitu behar dute abantean. Kontrako norabidea nahi da patroia. Akabo, eraman du, berriro ere. Aurrea giratu dio berriro ere. Ez, orain ez du zuzenduko. Aizearen norabide horrekin ez du zuzenduko. Ez, eta kirolariek arraunak horrela baldin badituzte geldi. Ea, Hondarribia jartzen den, da tira batean bialtzen dituzten denak. Ea, Hondarribia balte. Bai, baina, Ibon. Bai, bota esatela lehen bailen. Begira, kontrako eskuan dauka tirango patroiak. Bai, Hondarribia kokatzen ari da, Mirenek estatxa orain nahi bezala hartu du. Enfilazioa zuzentzen badu, estatxari ez dio helduko, tiranek. Ari da, gurutzatzen. Bai, baina horrela ematen badio, estatxa galduko du. Akabo, bentzitu du. Harrigarria da. Eta orain, Garmendiak lanak. Neikoa ari dira egiten, Mikel, gainerako hiru patroiak. Bai, Biren Garmendia, Estela Kalo eta Zurin Albert. Beste aportatzen ari dira. Ea orain. Baina tiranek ezin du zuzendu. Zuzentzen badu, estatxak galdu egingo baitu. Nik uste dut Hondarribia pixka bat abantean jarri eskero, gida batean bota beharko lituzketela lanera.
Bueno, hainbestean tiran orain, Ibaika ere bai. Baina orain Hondarribiak badu. Bai. Bena izarritzen, hainbeste aizonen aurka borrokan egon da gero. Orantxe badoaz. Bai, baina enfilazioa galtzen Hondarribia, Bai. Orain Hondarribia eraman du. Orain, nola ba? Bandera txurria goian da. Bidali dituz. Hasi da ongi kostata Edinor banderaren 3. edizioa. Noski, ongi jokatuta espazaude, hasieratik segundu pare bat galtzeko ez duzu ezer behar, eta hori gertatu da, Igon. Zai gustatu. Ea ba, ordoaz lanean. Eta lehen diferentziak Ibaikaren aldekoak dira. Segundu pare bat Errenteriaren alde, entrenatzaileentzat eta klubetako arduradunentzat bada ongi hausnartzeko gai bat hemen. Eta ligak beldurra bazegoen, itxaso txarrarekin eta bat. Gaur haize pixkat arrotua da, baina ez da hain baldintza txarretan izandako irteen. Maniobrak egiten ere, ikasi egitea, hori da kontua. Begira, Hondarribia hor, kalez kanpo. Irtea konfilazioagatik eta aizea lehen aipatu moduan. Buru hartuta. Hori. Eta tiran 3 segunduko galerarekin, Hondarribiari da rekuperatzen, eta lehen ufada indartsuak, 26, 27 kilometro orduko, hori da, gure anemometroak markatzen duena Igon. Bai, ari da, betetzen iragarpena, eta han kanpoan. Eta hor kanpora albazenean, han kanpoan dugun karga ontzi horren parean eta... Zero kaleko arrigurtzi hau eskolera olibratzen dutenean, hor aizearen irauntziko gorra jasoko dute. Eta koguratu, bakoitzak hasi eta buka bere kaletik egin behar duela lana gaurko. Ibaika eta Hondarribiaren artean du hor lehia hor. Hoita mazazpi pala pasatxoan, Ibaika Zurin Alberdi lehen aipatu dugu, gaur patrontza. Galiziarrak sufritzen ari dira, Cabo Gerranik 3 segundu galdu ditu, Tiranek 6. Ibilbide luzeak egitera ohituta bai Galiziarrak, baina dena ez da hori, erritmo apal batean, jardun da jardun. Egira, Mikel, egira. Bai. Aizean ondik ari den sartzen, eta tiran nabarmen eraman du, Ibaika ere bai. Ibaika begiraren dagoen, Hirugarren kalearen erdia pasata. Argi, bidegaltzea handiak ikusi ditzakegu gaur. Eta esango nuke, kanpoan oraindik, haizea oraindik ere zeharkago sartzen dela, trabesago sartzen da. Hondarribia kokatu da Ibaikaren parean, Cabo Hornun bait, gehiago galdu gabe 3 segundora. Eta moaina aldekoak, Tiran Arraun elkartekoak atzera xeago. 22 haizea. Bai. Iragarrita zegoen eta kontua da ordu erdi batean nola aldatu den, Indarrik gabe izatetik orain ja itxas bera, putz indartxu egitera. Amarrak pasatxoan izan da, gaur ere urak buelta hartu eta itxas gora, barka? Itxas gora, amarrak eta 6 minutu. Amarrak eta 6 minutu. Ibaika, Hondarribia, Ibaika. Begira. 5 metro. Maten du Hondarribia estropadaren burua hartu nahian ari dela, Eta Ibaika Frank aurretik zartuta berdea. Hondarribiaren kalean, metrokei egiez, pala horien artean. Alberdi zuzendu beharra dauka orain. Kabok hasieran galdu ditu segunduak, baina hor nunbait, orain sukundu dute jardun hori, Tiran urrutik. Ibaika, Errenteriakoak eta Hondarribiarrak hor dituzu. Ibaika bigarren kaletik hirugarrenera pasata eta orain azkar hartu beharko du.
luze ona Hondarribiak, hortxe izan du, bueno, nola baitere biurrikeria irtera, baina egoera horri... Kaltetua izan da, bai, nabarmen. Buelta eman dio. Bueno, 3 metrotik bera, hurbiltzen ari dira balizara, gogoratu, ziaboga bakarra, eta bi luze emakumentzat, guztira 2778 metro. Hoita malau pala pasatxo. Bueno, eta ipa dezagun emakumeen zelkapena nola dagoen Galizialdean, txapelak 14 puntu ditu, hango ligan, eta Mugardoz eta Kabanak elkarrekin osatutako traineruak, 12, gero Rianxo da 10ekin da Cesantes 8rekin. Beraz, momentuz bi indartsuenak aurrera begira, txapela eta Mugardoz Kabana. Kontua zein da, ez duela han izena inork eman, gero playoffean onuntza etortzeko. Eta bestetik eteligari dagokionez, Zumaia eta Gaitu. 30 punturekin indartsuena dira, Deusturen aurretik. Giroa berdetzen ari da hor, nabarmen. Hor kanpoan begira, hor atzeko begira bela ontzi hori. Begira, bela zabaltza hori, oso esanguratxua. Eta hor katxopak ikusten dira, Zuritasunak garbi. Bueno, maniobraren garaia, ea nola moldatzen dire. Aurretik Hondarribia. Liza horiek ez dakit, horiek ez daude, berrokatuta, garden. Hondarribiak, 5 eta 57. Ibaikak gehiago, 5 eta 59. Tiran korriak ia gelditu. 6-0-2, Gabon. Eta hemen tiran. Eto aurrekaren. Ezkerrikonean. Berandu baina. 22 segundu atzera penarekin, 6 eta 19 tirane. Begira, laugarren kalean, Kabo dagoeneko nola eraman du. Eta maniobra ostean, Ibaika hurbildu eginda, Hondarribia buruan, segundu bakar batera Ibaika, Kabo orain 7, tiran 23 dugu. Aizea, 23 kilometro orduko abiaduran. Ea orain poparian, Ibor. Bai. Bueno, orain kontua da, lehen aipatu moduan, bakoitza bere kaletik sartu behar duela, eta itxak oso trabez jotzen duela. Orain maniobra izango litzake ziagoatik oso zabalatera, gero, haizearen bultzadarekin, nor bere kalera etortzen usteko. Horixe behar luke, teorian bentsat maniobrak. Bi euskal ordezkariak pare-parean, Branka aurretik zeinez hartuko, eta atzetik Galiziarrak. Eta zelkapen nagusiari begira, honek esan nahi du, Ibaikak gaur gauzak asko aldatzen ez badira gutxienez puntua sartuko diola Kabori, eta Galiziako bi traineruak, bi klubak eratuko direla Euskotren Ligako azken 2 postutan. Begira, Ibaika, norbera bere kaletik, zintzo, baina kale hortatik joateko esfortzu handi egiten, alegin handi egiten patroiak. Erderrebotia estriborretik, kalkale olatuai. Garbi Garmendiaren... Lanza atrás, equipo. Lanza atrás, Juan. Lanza atrás y nivel. Nivel askatzen du, horrek usi gantza horik entzeko. Sergio Rolatua, pultza! Rolatua. Pultza! Ibaika ere ari da, Pultza! Zurdiren agindutara Ibaika hortxe parean da. Segunduak gehienez Hondarribiak eduen erren. 20 buenas! Horren txogikoa. Oso luzari da, arraunean Hondarribia. Guai! Zulo lana! Naizue topo! Kabo ziabogan bostera zen, orain 8. Tiran galdu eta galdu. Maniobra garaian 22, orain 26. Begira, Ibaika kolatu da, Hemen ikusita ematen du aurretik datorrela Errenteriako taldea, GPSak parean kokatzen dizkigu. Bueno, orain metro asko falta dira, 600 gora. Horreko balizetara iristeko, lanak amaitu aurretik.
Bien bitartean, seriotasun handiz, beroketa lana egiten horrezko txandan ibiliko direnak, arituko direnak, lehen kaletik Tolosalde izango da, hori jo bigarrengotik, Donostiarra hirugarrengotik eta Arraun Lagunak laugarrengotik. Beika dagoeneko 40 paladan. Hondarribia luze atzetik etorri zaio berriz, Hondarribiak branka aurretik kokatu nahi du. Burruka polita, Hondarribia eta Ibaikaren arte. Enfilazio honekin, gero paliza lehenago itxiko zaio Hondarribiari. Ea ba. Hori du estropa ere monek, Aipa daiteke, behar bada, haizearen eraginez edo, bere kalearen ababorraldera bidali duela Ibaika. Bai. Eta Mikel, kontua da, bakoitza bere kaletik sartzea, baina baliza baborretik utzita. Alegia, kalea, balizaren baborrak eta estriborra hartzen du balizak. Ari da norabidea zuzentzen Ibaika, oraintxe, ari da. Eta orain olatua agertzen da, beste aldera, begira hemen nabarmen ikusten da. Laugarrenetik lehen bizikora bezala. Bihurri dago eremua, oso bihurri. Bai, bihurria. Itxaso handirik ez, baina oso bihurri. Haizea, 20 gora, azkenengo 5 minutu edo 6 minututan bai. Koitza bere kaletik. Hola, helduko te dira da, azken txampan, Ibaika ikusten du nik orain zertxo bait aurreratuago. Hala ematen du. GPS-ak parean kokatzen dizkigu. Ea ba. Zurine Alberdi gaur. Hor errentireakoen txopan. Argi Hondarribia golatu hartu. Hondarribia ez dutzen biak. Hondarribia izango da horretik, Hondarribiari segundo bat ematen dio. Orantxe eta paliza lehenago etorreko zaio. GPS-ak. Ea ba, gero finisa martxan, bada espadan, Hondarribia, bai! Bai orain bigarren errenteriarrak, Ibaika, Cabo da Cruz hirugarren tokian dator, eta, bueno, esan beharko dugu tiran, oantxe sartu da Cabo. Gora bere askorekin Cabo, Horarronari batzuk arronari utzita. Eta tiran, gaur horren beste ez du galdu, esan daiteke estropadarik behar da txukun xamarra edo gaurkoa, txukunena. Hondarribiaren denbora 11 eta 33, Ibaikak 11 minutu eta 34 segundo, Cabok 11 eta 47, orain azken txampan tiran, bai, tiran, 28ko galerarekin 12 minutu eta 12 segundo. Beraz, burruka Euskaldunen artean eta azkenean Hondarribiarrek lortu dute lehen txanda honetan garaipena. Iragarkiak eta berehala ohorezko txanda. Egunon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, zierbenan gara, emakumeen ligari dagokionez, gaur laugarren jardunaldia, Edinor bandera jokoan, Hondarribiak irabazi du lehen txanda, 11 minutu eta 32 segundo, gero Ibaika, Cabo eta Tiran, aurrera Eritz Hernandez. Bai, gurekin da miren garbedea Hondarribitarren patroia, miren, lehen da bizi konta iguzu, hasiera hori nola izan dan, enfilazioa galduta irten zarete, nola ikusi duzu egoera hori? Egia esan lotxagarri eritzen zaitz, hasieraz batian gu oso ondo jarrita ginean, eta beste ditxoitagatikan azkenian perjudikatu gatea geha, 2 segundu atea atzetikan, eta pena bada ez, lehenengo mailan olako gauzekin ibili barri zatia. Gero, estroparadi dagokionez, ez dakit, kanpo aldean haizea arroago, katxopa batzuk ikusten dira, ez dakit nola aldatzen da kanpoko eta barruko estropada. Bai, beroketatikan ere aldaketa ikusi dugu, karo demoa pasala haizea altxatzen jungo da, eta hasiera baino zikinago da, haizea altxa da, eta gura ere pixka zikina da. Bueno, atzo, lau euneineko besterik ez, gaina komentatu diazu, ospatu egin zenutela pentsatzen horrezko txandan sartu zinatela, gaur ea azkenean lortzen dezuen. Bai, hasieran gaizki esan ziguten aurretik antzala, baina, bakigu oinun gauden, eta zertan ibili bargean, bakigu hortxe daudela, eta, gaur haiziak gora ingo printzipioz, así que, suerte bali madondo, eta bestelare lanian jarraituko dugu. Momentu zorionak eta ea suertea dagoen gaurkoan. Oso ondo, mil esker.
Bueno, psikologikoki burrukan ibilita gero Ibaikarekin, Hondarribiarrentzat goiti daudela, gehiago direla azaltze hori, nahiz eta gaur tartea benetan txikia izan den, ez da segundu terdira heldu, baina, bueno, bada zerbait, lehen esan duguna, ez? Bada klub bat emakumeekin gora eta bera hor mugan ibilitakoa, playoffean eutxi eta horrek esan nahi du orain 8ko liga honekin beste gauza batzuk ez dira hain distiratsuak, adibidez gaur irteran ikusi duguna, baina alde hortatik bai diferentziak sailkapenari begira 8 arraun elkarteen artean izango dira handiagoak eta saltxa gehiago izango du lehiaketak. 700 bat egiten dut Miren Garmendiaren hitz egin, lotsagarri iruditzen niri ere, nola eman duten irte. Zein eta zuzen egon den hainbeste lekuan, gero enfilazioa galdu denan, orduan bota behartzelako. Zeit bat ere gustatu. Hemen aurkezpenak Tolosaldea ikusi dugu, hemen Patxi frantzesen taldea. Bai, bueno. Eta lehen ikusi dugu bere azalpenak ematen, eta aipagarria, Badiola ondarrutarra, ez? Oker espanago debuta, eta baita ere iparraldekoa. Nahia Badiola 5. tosta estriborran, Ainhoa Etxenik estribor espaldan, eta gaur sartu den bestea, Nagore Urdapileta. Edituranga 5. tostara eraman du Patxi frantzesek. Hemen Aizea Zaez alistea da, eta baita ere Labaien, eta Garamendi, hau Lekitxarra. 5. etorrita. Trumoi galanta izan dugula, alegia Ibon, azken segundo hauetan. Gure belarrientzat ederra astindua. Bueno, ari dira berriro ontzia prestatzen. Lehen kaletik Tolosaldea, 2. Orio, 3. Donostiarra, 4. Arraunen tripulazioa, eta badira hemen ere mugimendu batzuk, Etxabek... Aldaketa bat egin du, Mikel. Bero sartu du, bai. Maider Bero sartu du, 5. Iparraldeko arraunlaria. Hori da, Elisabet Pescador zeran utzita, lehorrean, eta ez dugu aipatu, Tolosaldean, gaur aldaketarik ez, Ramon Erostarbek, atzoko eskifaia errepikatzea, erabaki du. Donostiarrari dagokionez, atzoko garailari dagokionez, esan behar da, mugimendu aipagarri bat badagoela hor, eta hain zuzen ondiz lekugarrirena, oso arraunlari garrantzitsua, olimpiarreran ere ibilbide luzekoa. Hemen ingurukoa gainera, bai, eta hori da, eta gaur atxeden eguna eman dio. Donostiarren aldaketak biak espalda, Aizea Zaez, Paborrean, Oian Labaien estriborrean. Eta biak arrobikoak. Hori da, eta Naroa Garamendi aldatu du lekuz. Estudilo atera da. Bai, estudilo, gogora dezagun herrian jaiotakoa dugula, herri honetako alaba. Begira, estudilo, nola sartuko den. Maniobra estudiloko egingo du, egoki, alegia, buia. Estrigorretik eta zuzen, Aizeari zuzen, hori da. Paborretik sartu da, baina Aizea den norabidean. Hori da gako, Aizearen norabidean. Eta estrigorretik sartu izan balitz, hobean. Orain Tolosaldea garazoak, begira. Tolosaldearen branka dagoeneko Aizeak eraman du. Eta ez da txari heldu dio. Tirani hasieran gertatutakoa. Bai. Aurrekalariari da orain, Tolosaldean, egoki, horrek ikusten dugu, Barene Portularrume. Baina aurrekalariak ekarri ala, estatxak patroiari alegia. Aurrea estutu ala, atzea zabalduko dio. Ea ba. Begira zelanak Izarol Estaio. Esan dut, aldaketarik ez, Izarol Estaio gaur, patro, Tolosaldean. Hori orain enfilazioa galduta. Bandera! Astindu dute bandera eta biali dituzte lanera hor eskotxandakoa. Kanpoko balizak, bien bitartean esan dezagun, egokitzen jardun direla. Zuzentzen, bai. Zeukaten bate ere itxura honik lehenbiziko txandan. Orio estropadaren buru hartuta zeratik. Arazo gehitxo, Mikel. Orio egungo txapelduna dela. Arazo gehitxo semaforoarekin, balizekin. Ea ba, egon kortuta gero.
lehen 300 metroak egin eta ea nola ditugun ontziak, baina Orioren hasiera ona. Entrenatzailea errekuperatu dute. Etxean hainbeste egun eta gero. Osten gara. Ondabil, Patxi Frantzez. Equipo, abrimos, entres. Hori, equipo. Bueno, erdi bat hartu die. Aurkariei. Andrea Perez. Zimelasko hauen, Bai, hori. Eso es. 30 kilometro, begira, lehenengo aldiz. 30ko langa gainditu du haizea. 30-31 kilometro orduko. Abiadura horretan ari da orain ez. Ritmoa gehiago ez, 36. A ver. Largo atrás. Atzea. Bai, hori. Orioren hasiera ona, Bai, begira, hau oso garrantzitsua da. Arraun Lagunak eraman du. Orio ere bai, Tolosaldea ere bai. Bere kaleari eusten dion bakarra, Donostiarra da. Markatu final, babor! Baborrak inberdia zuen lana, uteako largo. Hori da, Baborrak lana. Atzea, nerekin ekipo. Berehala. Atzea! Barruko portutik irten da gero, zailtasuna bikoiztu egingo dira. Eta patroiak zema funtzio dituen, Mikel? Asko eta asko. Traineruaren arraunketa mantendu, aginduak eman, ziabagoan ondagoen. Psikologikoki ere, zer esan behar den, zer ez, eta nola bakoitzari bere erara. Banaka. Bai. Arraun Lagunak errekuperatzen ari da, Segundu bakar batera kokatu da Arraun. Tolosaldea, Donostiarraren aurretik. Une honetan atzoko garailea Donostiarra, 4. tokian litzate. Donostiarrak. Bazen equipo. Eta konparaketa eginda, Daika, gero bigarren izan dena, estropada puntu hontan, honenekin izango litzate. Hemen Arraun Lagunak. Aizeak gora egin du, Bai, nabarmen. Orio, segundu bakar batera Arraun Lagunak. Eta ia bi traineruko atzerapenarekin Donostiarra. 36 terdi Arraun Lagunak. Bi Arrauni Donostiarra ipoz. Bat! 34 terdi Orio, luze. Garaipenaren bila Oriotarrak. Orain artean, Donostiarrek lortu dute garaipena Arraun Lagunak lehenengoz eta atzo Donostiarra. Non da biltzan Tolosaldea erabat kalea galduta, Orio ere bai eta Arraun ere bai. Arraun 5. kalera joan da, nola baita esaten. Gaur egin dituzten metroen datuak usteko modukoak izango dira. Oraindikan 200 metro luze, balizetara iristen. Etxide urrimua, taganen korritzen. Ba, marrekua de largo. Babor largo, Hori seinale txarra, gainen korrikaztea, presakaztea. Miren, bai, Gaina, bestetik ongi kokatuta heldu nahi balitzara, ziaboga egiteko eta ulergarria entrenatzailak agindu hori ematea, Hemen, Andrea Astudillo. Tolosa 4 y Donostiarra 5. ¿Quiero levante o qué? Arraunek atzetik aurrera egin du, Bai. Atzetik aurrera ari da. Orain, tarte txarra oso orain harrapatuko dute, Oso txarra ere. Ikusi nola astintzen duen haizeak, Hor, erabat, trabez. Erabat, mendebaldeko ikutuarekin eta gogor. Ea ba. Orio eta Arraun eta Orio. Parean hortxe. Baina balizara joateko metrorik gutxien Donostiarrak egin beharko ditu. Une gozoa orain Arraun Lagunak entzat. Tolosaldea 3-4 segundora da, Donostiarra 6, urrutitxo. Ea gero poparean. Equipo! Bueno, hor kanpoan behintzat popare jatorrik ez dago, Hemen barruan... Nazia daude horrela, nazia. Baborlan eskatzen duera bat, Kanporantz. Orain, aurrekalaria baborretik eramatea mesederak. Baliza. Txandako apalena, Hondarribia baino 2 segundu bizkorrago.
Ea nola dauden baliza horiek. Bueno, zuzenago bai behintzat. Bai. Arraun sartzen aurrena. Ziagoan joan egin da arraun, bai. Oi, asko joan da arraun lagunak, Ikeragarri joan da. Orio irtera horretan haien parean da. Tolosaldeak ere oso ongi. Donostiarra atzetik, Donostiarra segundoak galduta. 5:48 hartu diote, gurutzatuta zegoenean arraun lagunaki, hori 5:50, 5:51 Tolosaldeari, Donostiarrari, 5:56. Eta orain, luze hasieran arraun lagunakek bi hori Tolosaldea horien parera etorri da, eta Donostiarra 3-traineruko atzerapenarekin. Poparian ondo dabil, baina gaur Donostiarra lana asko egin beharko du, posturen bat errekuperatzen. Ai, asko galduta. Agilizamos el disparo. Piki. ¡Bat! ¡Sí! ¡Agiliza! Maniobra egiteko baldintzak ere ez ziren onenak izango, hor kanpokaldean, ura nahasia, haizearen eragina. Oso urrutetik zetozen, metro gehiago eginda. Eta aurten, buruan diren bi ontziak orain, ez dira poparean oso ongi biltzen. Erne Tolosaldearekin, Tolosaldea, poparian bai, badabil, eta begira nola ari den, Erne Tolosaldearekin. Segundu bakar batera, hor sartu da, bai? Lanak etreniro izango da luzea. Indarkari eta estudilo. Egin hor bandera da jokoan. Hemen orotara emakumeek 6 aldi jokatu dute. San Juanek 3 garaipen, hori joki Donostiarrak 1. Joan zen urtean, Orio izan zen hemen garaile. Ze arazo astudilo, begira palantz horiek. Arriba esaten du. Estriborrei altxatzeko. Ere, eusten dio Tolosaldearen erasoari, Orio 3 segundora da. Donostiarraren eguna ematen du ez dela gaurko, Atzo bai, baina gaur atzean geratu dira. Tolosaldeak gaur ere bikain. Anizaro. Trampailure egota erabat. Bi segundoko tartetxoa bada, arraun lagunaken mesedetarako. Estribor lan askatzen du gogotik, barrurantz. Donostiarra segundoa galtzen, 12 geratu da. Erne, une honetan, Hondarribia aurreko txandako garailea segundu bakar batera izan genuke, Donostiarrak estutu beharra du. Eta mazazpi palada hori horentzat. 3 segundoan, 3 ontziak. Eta buka eran hemen, Mikel, olatu pixkat bada hemen, bultzatzen duena. Bai. Ara, Tolosaldea arraunen parean, Biatetik olatu bada, Neska, guain berdeu, guain loin oize. Guazen irukin, bat! 38 palada. Gero, atzera! Aurretik, Tolosa aurretik, argi. Azkarrago dator. Zirriztu! Poparian, hobeto. Ondo. Dagoeneko erritmoa sarrituta eta moztuta ere bai begira, atakea, elerara gutxia goltzen dira. Erne Orio kolatu hartu du, Kokatu da, segundo batean dira 3. Bat araunei bi hori joi, Sartu dira gainera orain, babes gune txiki honetan, eta hemen argi zabali dago dana, irekita. Iruren artean dago lehia. GPSa paetik, albaetik pasa behar da hemen, Argi dagoena da, gaur Donostiarrak ez duela irabaziko. 14 segundora da, eta momentu hontan, laugarren alitzateke, beste txandakoen denborak hobetzen ari da, 3 segundotan, baina gaur banderaren lehia horretatik kanpo geratu da. Arraunagunak metro asko egin ditu aurretik eta Orio atzetik, eta Orio ari da orain atzetik aurrera. Bai. Ea ba. 3-11, banderaren bila, jaun Andreo. Bueno, Miguel, prepara gaitezen, Ea esprina orain, norduen abildade egotzeko, arraun buruan jarri da. Buruan, GPSak esaten digu parean datozela, Egolatu da, Tolosa engainagarria da estropadaremua. Tolosa nik uste dut orain aurrena dela. Baina usteak erdia ustela izaten du, Ea ba.
Orain GPS-ak segundu bat atzetik elkatu digu Tolosaldea. Hainbeste engainatzen du hemen enfilazioak. Orio ere ongi ari da, nik arraun pixka atzera ikusten dugu, hori da. Hirugarren, esango nuke. Orio, garaipena den bila, ez dutzen Tolosaldea. Zugarria, nik uste du Tolosaldea eta Orioren artean egon daitekela, Nik ere bai. Baina GPS-ak ez du hori bai ez datzen. Argi ba, argi azkeneko 10 pala. Azkeneko 10 pala, olatu hartu aldu Tolosaldeak. Orio ere hortxe da, Orio ere hortxe da. Nik Orio bandera. Tolosa eta Arraun hirugarren. Gure ustez behintzat. Ea zer dioten gero. Bigarrenerako. Epaileek. Eunenekoa bakarri daude. 22 eunen. Tolosaldea bigarren eta Arraun hirugarren. Orantxe Donostiarra. Horta Donostiarra. Bai Donostiarra. 18 segundoko galerarekin Donostiarra. Azkenik Oriok lortu du garaipena eta nola ari diren ospatzen Ibon. Ze amorruna deta Agirrek. Bazen garaia, nola baite kostata, baina gaur ere estropadan goraberak izan da eta ikusi nola ospatzen ari diren. Tira batean joango gara iragarkietara eta gero elkarrizketak eta denbora ofiziala jarraian. Orantxe arte. Eguerdion berriz ikusentzule zareten guztioi. Oriok irabazi du Zierbenako uretan Edinor Banderaren 3. edizioa 11 minutu 14 segundo eta 27 eunen. Tolosaldea bigarren, segundu bakar batera Arraun Lagunak, 2 segundora, gero Donostiarra, Hondarribia Ibaika, Kabo eta Tiran, goazen protagonisten bila aurrera Eritz Hernandez. Gurekin dugu Oriokoen patroian eta Agirre, atzo haserre amaitu zenun Donostian gaur irrifartxu. Nola aldatzen den 24 orduan hemen gauza, Bai, bueno, azkenen saiatzea beti, gure honena ematea ateatzea, baina beti ez da ateratzen da, ato zentzazio ez oso onakin gelitu ginean, gaur ez da izan erreixa, baina, bintzat banderakin da horrek nik uste poste lehortatik. Hondarribiari lehen txandan enfilazioak eutxe egin dio, zuei ere agian irtera ez da zuen honena izan, ez? Ez, hoxe, nahi botatzen izan da nahi nun beste maniobra bati, baina ja izian ezaten listo, eta orduan jarri geha, eta aurrenengo palatan ez dugu asmatu, baina gero kanpoak egia da ondo heldu deula, gero ja danok kondizio berdinetan ginean hor asko zikindua, eta horre egia da, pixkat galdu deula, zartu eskigula bai Arraunekok, eta gero bueltan, bestetan bilatu ez duen hori bilatza. Atzetik aurrera egin dezu, ez? Hasiera baten Arraun Lagunak 3 segundoko abantaio hori Tolosalde ere zegoen hurbilen, baina azkeneko momentuan zuek sartu zeate hor, hemen berdintasuna, sekulako berdintasuna dago. Bai, nik uste liga hola sekungoala, 3 estropada eta 3 garaile desberdin, eta oandikan gelitzean, nik uste, oandikan liga luzia dola, eta euser da hola gertatzia. Momentuz disfrutatu, kostata heldu da 3. eta da disfrutatu eta zoriona. Eskerrik asko. Naudeta Agirreren irrifarreak tiena adierazten digu eta orantxe patroirik onenaren elastikoa Miren Garmendiaren tzat hain zuzen eta gaur Izarol Estadio 8 puntu bildu ditut, Zorin Alberdik 7, Astudilok 6, Naudeta Agirrek 5 eta Garmendiak 4 eta 4 horiek erabilita 18 punturekin da sailkapen nagusian Miren Garmendia goian kokatuta eta Arantza Ruiz EITB Mediako albistegitako zuzendariak eman dio elastikoa eta hortxe da Miren Garmendia EITBek eskainitako elastikoarekin noski liga amaieran saria jasotzeko gogo biziz. Pentsat sailkapenean aurrera ez du egin Hondarribiak, baina eta aipatu behar da, Donostiarra gainditzeko 16 eunen, edo berdintzeko 16 eunen behar izan dituela,
Gaur ez da izan Donostiarraren egunik aproposena. Hau da zailkapen nagusia, Arraun Lagunak 21ekin lidertzan, Oriok 19, Donostiarra eta Tolosaldeak ere 19 puntu, beraz oreka izugarria dago hor, gero Hondarribiak 12, Ibaikak 8 eta Galiziako bi ordezkariak azken bitokitan Kabo eta Tiran. Orain Arraun Lagunakekoak heldu dira Agintarien ontzira, lidertzan dira. Bueno, Arraun Lagunaken inguruan, Mikel, uste dute gaur Ziabogan ez duela asmatu, eta hor galdi dituen 2 segundo horiek, besten lan bikainari ezartxe horrek endu gabe, erabakigarriak izan dira. Eta bestetik azpimarratu behar da, Tolosaldea, Izaro Lestaioren fitxaketarekin eta oso fin ibili dela, Erostar Bebera ere, patro izandakoa da, prestatzailea eta ongi. Eta irutik bi estropada egin ditu Tolosaldeak onenen maila. Kasualitateetan ez du sinisten. Eguneko izan, eta hor dago, begiran dagoen, sailkapenean, gaur bigarren, laugarren, 19 segundukin, eta 19 puntukin, 3 daude berdin dut. Bueno, Ibertzaren elastikoa, eta hemen aipatu dugun Ziaboga. Hor, begira. Laugarren kaletik Arraun. Behar den bezala sartu ez, aurrekalariak heldu dio, pasa, eta hor giratu ezinak geratzen da, aurrekalariak Arraun atera. Hori jok maniobra ona egin du. Tolosaldeak ere bai. Ongi irten da, Donostiarrak pixka zabaletik baita ere. 3. da 4. kaletik zaitasun handiagoak Ibon. Bai, ez dut asmatu behintzat, eta ez da hor galtzen dena bakarrik, hor xautzen den indarra ere bai, trainerua martxan jartzen. Eta buruan egiten duen kaltea. Eta kolpe psikologikoa ere bai. Hori da. Bueno, orain bandera jasotzera, hori jotarrak eta... ditut, urruti ikusten, urbil ikusten, urruti daude. Oraindik hemen goien parean daude eta lasai doaz momentua disfrutatzen irrifartxu. Horko ordua ere, horko taimina ere bada, hankaz gona. Hauek festa giroan ditugu. Nola aldatzen denen, ordu gutxiren buruan. Kirolariaren arpegira garaipenak zer ematen duen, zer diztira ematen duen. Horek handia dago, hori azpimarratu behar da. Ikeragarria. Horeka. Bueno, uste dute mutileitei egingo dietela hasteko, eta gero oriotarrak hurbiltzen direnean, eskeniko dizuegu, noski irudi hori, nola ez ba, garailea bere bandera jasotzen. Orain gizonezkoen lehia hastear da. Gaur eguna pixka bat bihurritu da, hasierako momentu hortan irterarekin, eta hemen ari gara ikusten Samertola Beuren eskifaia. Hain zuzen, entenatzailea berak esan dit, David Kostak, Koruñan txukun xamar aritutako hoien aldeko apustu egin du. Horrek esan nahi du, atzoko 14 alderatuta, 3 aldaketa egin ditu. Estriborrean Francisco Rodríguez eta Duran sartu dira, 5. da 6. tostan, eta Marco Antonio Castelao aurrekalari lanetan. Hemen hori jo, Ostolaza, gaurren ontzierdian eta mugimenduak ere bai, Lizarralde gaztea hanketik. Bueno, Estriborrean Mikel Lizarralde hanketik, Berzaitz bigarrenera ekarrita, Xavier Manrique sartu da, atzo Iriondok bete zuen tosta horretan, Esteban Lautik, Saianz, 3. eta aurrekalari Andoni Campos besteak beste. Hemen Ondarru eta gaur prestatzailea, errazti, kanpoan dugu. Gustora hartuko du, jaia doatxe dena. Iker Murgiondo gaur 6. tosta Estriborrean sartu dena. Atzo, Ugaitzeluk Arraun egin zuen lekuan, eta Andoni López berriz, 3. tosta Baborrean. Eta hemen Santurtzi, Porto gaztea sartu du, eta bestetik Artetxe ere bai, hor Istriborre. Hori da, eta beste bi ere bai, Mikel, guztira lau, aipatu duzun moduan, Ibai Porto, Babor espaldan, Artetxe, Estribor gerrian, eta beste aldaketak, begira, Estribor ranketik Alan Aedo, Castroko semea. Hori da, eta David Núñez berriz, Estribor espaldan, lau aldaketa. David Núñez lehen jardunaldian titularra izan zen, Coruñan. Bueno, hori jotarrak hortxe dira, sarien bila.
Eta mutilak irudi polita ere bai, ez? Azkenean, bueno, mutilen untziak Orion asko du gaur jokoan, baina beren ondotikan emakumezkoen untzia pasadenean guztiek zoriondu dute, kontzentrazioa momentu bat behintzat galdu dute beraien klubekoei zoriontzeko, eta hori ere irudi polita da. Beste irudi polit bat, ikusten ari naiz bere zodiak Patxi Frances, prestatzailea, osasun arazoak gain ditu eta hortxe daba eta posten gara, Gaur baduten hori eskenia, Mikel. Bai. Horrelako ustegabekoa izaten duena, gero errekuperatuta gero ze sentsazio polita, garaipen hau gogotik ospatuko. Urte hasieran demoraldia zila bakoitzen izaten du zerbait. Nik uste dut, hainbeste bizi du beste asko bezala. Atera, presio batetik bestetik, atera egiten zaio. Bai. Bueno, hortxe da. Sarien garaia. Edinor banderaren 3. edizio hau, Nadet Agirreren eskutan. Eta Jose Ignacio Zudaire, Petronorreko arduraduna, eta Eugenio Mendikote Zierbenako alkatea hortxe sariak ematen.